Fotografía, Hombre, se sube la silla. Joan zen urriaren 29an ostiralean aurtengo argazkirraliaren sariak banatu ziren Lekaio Kulturetxeko areto nagusian. Dakizuenez ralia Sanmiletako jaietan burutu zen eta bertan partaideek jaietako une honenak eta gutxienez 4 jarduera desberdinen argazkiak atera behar zituzten. Ostiral horretan Lekaion bizilagun ugari bildu ziren irabazleen izenak ezagutzeko irrikitan. Aurten naiz eta lehiaketak 2 maila eskaini, helduak eta 14 urte arteko gazteak, helduentzako sariak banatu ditu soilik, izan ere ez da gazterik aurkeztu. Helduei dagokionez 4 partaide aurkeztu dira soilik, beraz epaimailak 4 sari banatzea adostu du. Sari banaketari arratsaldeko 7:30 eman zitzaion hasiera, eta sariak banatzeko Ramon Goikotxea, kultura eta kirola zinegotzia gerturatu zen. Sailkapenari dagokionean honelaxe gelditu da aurten. Lehenengo 4. saria banatu zen Lekaion. Sari hau Iñaki Bizenterentzat izan da. 3. saria berriz Erika Gomezentzat izan da, 50 eurorekin. 2. bestalde Nagore Arregi izan dugu aurten. Arregik 75 euro lortu zituen. Eta lehenengo sariarekin azkenik Aitor Regillaga irabazle bilakatu da. Regillaga iazko irabazlea izan zen eta 150 euro eraman zituen etxera egun horretan. Sari banaketarekin batera aste horretan aurtengo argazkirralian aurkeztutako irudiekin eta ohiturari helduz erakusketa antolatu zen. Bertan irudi ederrak ikusi ahal izan dituzte urnietarrek. no sé si te explico. Es que si no, no los ves.